Fikziozkoa da Albert Daniarekin argitaratu duzun susma ezinak eleberria, baina asko dauka errealitatetik, ez da? Bai, hori egia da, eta novela horren funts guzia errealitatea da, nahiz eta asmakizuna izan. Hartu ditut egiazki gertatu eta prentsan agertu diren notizia batzua tentatuenak, eta nola agerpen batzu, hola argazkiak eta filmak ere egin izan direnak, eta horren gainean irundut ene fikzioa, hor ere sartuz largoiko hamarkada horietan bizi izan duguna egiazki. Ara, gure belaunaldi esperientzia bat ere sartuz, eta hori iparaldeko lekukotasunaren aldetik bereziki. Indarra handiko azala dauka liburuak, horrela nahi zenuen hasieratik? Bai, bai, eta argitaletxeak proposatzean ikusi dut berehala hori izanen zela azala. Da kaputxa bat, eta kaputxa hortan aurpegirik ez da, baina hala ere ekintza eginen da, eta horrek egin nahi du jendetasuna desagertzen dela, eta pixka bat makina bilakatzen kaputxa horren azpian den pertsona. Zeintzuk dira susma ezinak? Susma ezinak dira alde batetik erauntzi komandoko laukideak, eta horien inguruan diren jendeak ere, uste dut, aski susma ezinak izan direla, abertzale munduko kideak, larogoiko hamarkada hortan, endogamia moduan funtzionatzen zuten, beren baitarik atera komandoen pare neugri batean. Ingurukoak itxuan bizi ziren, ez jakintasunean edo jakin nahi ezean? Uste dut, errealitatera itzultzen bagara, jende batzuek jakinean zirela. Baina gehiengoa euskal munduan etzegoen bat ere jakinean, eta atxiloketak edo gertatu direlarik lehen joera jarridura zen. Eta hori askotan gertatzen da, ez bakarrik gure historioetan, baizik eta beste historio batzutan hainitzez zordidoagoak direnak gainerat. Pertsonaiak eraikitzerakoan zein zailtasun eduki dituzu? Alde batetik nahi nuen erauntzi komandoko kideak izan zitezen iparaldeko sozietatearen lagin batzu, beraz pertsonaia arketipikoak dira, beren ofizioen, beren kulturaren, beren heziketaren aldetik. Eta bestetik beste zailtasuna izan da, niretzat sartzea, idazle gisa, etaren ekintzen ondorioz erailak izan diren, eman dezagun, general armadak, Espainiar armadako general baten gorputzean edo espirituan, bere semea atentatu baten ondorioz galdu duen ama baten gorputzean edo hori izan da netzat zailena, eta uste dut ariketa bat izan dela idazten ari nuen bitartean. Eta behar bada, egan ezake empatia ariketa bat izan dela netzat ere. Etako barne mundu maskulino horretan, zein zen emakumearen papera? Bi ziren, bi maila, uste dut, gero trompatzen ala iz, baina ene iduriko. Batetik komandoan zelarik emakumea eta ekintzara zoalarik hor gizon bat bezala funtzionatzen zuen. Ara, etzen genero kuestionerik etzen. Baina gero ekintzetarik kanpo euskal mundu horretan, abertzale mundu horretan emakumeak berri zartzen zuen bere pozizionea, onda sukaldaritza, gizonarekin eta aurrekin, eta bar, eta bar. Hori argi dela, eta egin izan diren ikerketa unibertsitarioek ere hori gutxi gora bera erakutsi dutela. Liburuan sexua badago, eta nola baita esateko kristautasuna baita ere? Bai, bi alohoriek agertzen dira. Batetik sexua garri dut erauntzi komandoko kiden aldetik, erakusteko heriotzarekilako hurbiltasun horrek, muga horren gainditzeak, askotan emaiten ziela alako joera bat, are gehiago beren buruak bizirik senditzeko. Eta kristautasunari buruz, bada bat, Bibliarekin beti ibiltzen dena,
uste dut horre beste gauza arketipiko bat dela, hau da, kristautasunak eta Jesusen bizitzak emaiten duelako parabola bat, bizia beste norbaiten salbatzeko emaiten dela. Ara. Eta hor, gure kasuan gertatu da komandokide horiek iruditzen zitzaiela, bizia Euskadiren salbatzeko emaiten zutela. Hor bat, paralelo bat, sakrifizioaren inguruan, bizitza emaitea, bizitza hartzea, hor, halako, mugak badira, baina muga horiek aski gaindi errezak dira.